Galtzeko denborarik bizirik sentitu nahi jende artean. Baino lehena gertu, ta irteretan kokatu egin dira, tabernetan sartu dira ostiaka, norbaitek nahi izan du beldurrak zabaltzia. Ingurua Kin batera kalean etengabean udazten da. Udazten da. Azka guztiak dira bai, erantzun bat ematean, horretan benetan bero, orain bihotza, inoiz baino gehiago. Eskerrik asko.